Atzalde hon txoriene, zen modu ze, gaur bi errezetakin gatoz, eta, bueno, atzezan gauen moruen gaur inuxentin eguna da. Baina, errezeta honeik ez die bromatan. Bueno, apur bat igual bromia edo ez dakit dagoen tartian, ze gaurko errezetia, inbiotenanik gaur, da legatza txangurro faltsuz betea. Faltzua, ni esan zenian txangurroak inzala. Ez da, txangurroa. Inuxentien eguna da, eta motira, hor daukoskia. Eta, bueno, gau honetan bakitzu dirua barra gastatzen dela, baina, bueno, etxe batzutan ezin produkto espezifiko batzuk erosi, ze garestixak die, orduan nik hemen beste proposamen bat ekartzen dutzuet, zein goguna da txangurrua, baina, bueno, gure erara. Beste txangurruan zapori eukiko dau, baina beste era batera. Berez, kontako zut errezetia legatz onena. Lehengo ingo itxuna gambak egosi. Gero, pate baten gau antxoa muskuiluak gambak maionesa tipula da ardo zurixakin, legatza pate horrekin beteko eta pasauko irinetik eta rautzatik frigitzeko. Eta gero serbitzatuko entxalada batekin. Eta kuiatxua, bueno, hori, entzaladantzako ingotolan kuiatxua laban jarritxakua. Bai, orduan, bueno, joango gara apurtxo bat gutxinaka itxen. Orduan, lehengo labin joeteko, ingotena da kuiatxoa. Vale. Gamba, hau, nondik atara duzuzuk hau txangurro faltsuana, Patrizia, biteli? Interneteko horri batetik, horako blog batetik, eta hor jartzen zaren, da ez da lehengo urti itxindotena, jain nauen nahi da. Probatu duzu eta... Hombre, txangurrua ez da izango, txangurrua ez da izango. Eta ez da txangurrua, baina gero txangurrua garbitzeko bai, eta hortik aragixia tarateko, ostras, ez da gauza erreza. Beraz, urte baten nauen, eta berez, errezetia nik apurtxo bat aldatu dut, ze gambak erabili biharrian, erabiltzen zauen neskiak honek surimi makiltxoak. Sardina patia itxeko erabili nauen makiltxorrek horrekin itxen da. Baina, bueno, nik aldaketa hau jarri dutzat, igual fina haua edo ataratzeko. Eta normalian, arraina, aldo zuen entzalada batekin, holan letxuga eta tipuletakin, edo guro zuena, baina nik jarrikot, honek egoten die patatak panadera erada, ez dakit nola ditzena. Baina hori ingo zu. Eta arrautz estatuta. Zenik etxetik naukan da esan dut, behitu, hau aprobetxabin bio, eta horregatxik. Zenik egia da, jatetxetan da lan egin da, lehatza beteta, bai txangurros, ero bai gambasero, hainbat errezeta tipikoa da, hemen Euskal Herrian klasikoa, baina nik inoiz nuen ikusi da arrautz estatuta. Arrautzetik eta irinetik pasatutakoa. Beti, normalean labean bukatzen da, bete, eta ero, atzo egin nuen moduan, ogi birrindua gainetik bota eta hori? Bai. Bota, eta holan labean ardo zuri pixkatekin, labean bukatzen da. Eiten da, ez? Eta holan, sekula nuen ikusi, eta ni bakizu, ni oso lebatze arrautze estatuan salea naiz. Orduan, nola teatzen den errezeta nahi du probatu. Ikusiko zelan ataratzen den, zelan geratzen den. Eta hau jango da azkenian plateran lagungarri moduan. Osea, hau esposo ditzen be, ez da pasaten ez ez, baina hori barazki pixkate jarteko plateria, ez? Eta azkenian beti laguntzen dugu patatiakin, da kuiatxoakin be oso ondo ataratzen da. Beraz, olixua, osea, xaflatan, kuiatxoa, gatza, olixua, piper beltza, eta labara, 15 minutu, 180 gradutera. Hau, oikoa, hor balao aukera egiteko algekin batzuk egiten dute bilduta, hainbat eta hainbat errezeta daude, eta esan dakoa, betegarria, txorienen ia soindela 2 urte, jai honekin zuen, honekin, gambekin, klasiko handi bat, eta oso, horako, bexamel antzeko bat betegarri moduan, hori askotan egiten dana, porru eta gamba bexamel bat, eta hori oso goxua ateratzen da. Baina, hemen asaldegi jatetxekua, zan oso ospetsua Donostin, eta jatetxe hori hon zan, 1999 eta 1999 garren artean, itxizan, baina horra jente famatu asko juten ziren, Hemingway eta hartu zienan, eta horrein izokina oso nazan. Horrek bizitza ona aukizauen, Ez zioten ezerro paritu, horrek esan merda, ez zioten ezerro paritu,
bueno, bizitza ona, jakin nintzuen bere bizitza, ez? Hori beti biltzen zen, taberna, jatetxe lehengo Kuban, gero Iruñan, hori San Ferminetan egondako ez dakin nun. Agian, Patri, hori ezitzaion gustatzen, eta hori izan gero, argitasun ematen ziona idazteko garaian, ez dakit, horrek erresten zizkion gero hitzak idaztea, eta berai gustatu ezitzaion gustatzen, baina derrigortuta juten zen gero erraxago idazteko, Patri. Bai, eta han itxen zabien, hori ez, jatetxe horretan, nik irakurri dutenez, itxen zabiena da laban, zuk esan dozun moduan, eta gero oinarri bezala jartzen zabien porru saltxa bat, ez, edo karabineruekin itxen zan saltza bat, eta bueno, holan... Gaur egun egia da Patrik esan dauena, ez, bakizue, txangurrua, prezioa daukana, gero, ez dakizuentzako, emiak haraki gehiago daukatea, harrak baino, eta emia zeinan jakiteko da, Ipurdi aldean olako busterantzeko badaki, emia daukie zabalaua eta harrak txikia. Zabalean arrautzak erabatitxu horremiak, eta haraki gehiago izaten dute. Ara ere honena da pixuan hartzia, eta beti bizirik aldara. Beti bizirik erosi, bestela... Eta, egosi, eta gero, hor badauka, bere lana haraki ateratzea, saltzen dute, izostuta baita, jatetxiek eta holan gaur egun askok, erosten dute, mamurtutako harakia, eta birrindut aterata dana, baina, bestela, pazientzi pixkatekin, eta lasai, eta bengan jarri kontu kontari mai inguruan, etorri lehenago afaltzera familiekin gabonetan, eserian sukaldean, da, Patri, zerbait jeiteko eseri hor. Eta jarri txangurruan, arma handi hori iletzua, jarri, eta txaka. Hori igual eskularruekin bebaiz, mila itxen dago. Galdetukotzat, nire Globoko lagunei, Bilbon badau diputazio kalian Globo izeneko jatetxe bat, eta horko pintxo, ospetsuena, da txangurro gratinatua. Eta baina egunero ez dakizen bat ingo itxusten, baina hor da biz bandejak ataten, ordu erdiro, ataraten dago igual, hogeita mar berri pintxo berri ze asko jaten dane pintxo bada. Donostiarrera izango zen, ez? Hor klasiko bada Donostiarrera, gaina oskolean atatzen zuten alen garai batean. Hemen ogixan atatzen dago, gero gratinatu bat botatzen dago gainetiko lan bexamelantzerakoa eta piperrautxa, eta laban jartzen dago, eta pintxo ospetsuena, baina hori. Ez dakita inbeste txangurro ingo itxusten, hori ez, denbora osoan egongo nik uste dut erosin dutela izostutakoa. Nik izan dut, erabili izan dut izostutakoa, eta oso komodoa. Bai, noski, ordaintzen da gehiago, baina hor, gero eta sukaldari gehiago entzuten da hori esaten, denbora azkenean dirua da. Eta zu norbait izatea, ez dakit zenbat ordu, minutu, segun zenbat saltzen duzuen, ez? Egunean hori egiten bakarrik, pertsona hori hortarako daukazu bakarrik. Eta zuke ordaintzen bauzu pixkat gehiago izostutakoa, ekartzen dizutela haragia bakarrik, pertsona hori izan alduzu, beste dozer egiten. Postreak, lehenengoak, edo denalako, ez? Orduan, bosgarren gama erosaten da, osteleritzan gero eta gehiago eramaten da, ekartzen dutena da, patatak zurituta paketeetan da moztuta, eta orduan bakarrekin berri juzte, frigitu. Baina patata freskoak, ez izostuak, Horbe aldea dauta. Kontakotzuet, errezetia, gambak zuritxu itxut, eta ontsa egosiko itxugu, baina ez zebe. Minutu bat. Zaholan, sustotxo bat eman, ze gainera txikitsua die gambak, eta hor aukiko itxutuko jaran da, gero, hemen jarriko ditut. Bitartean, patia joango gara eitzen. Lehen kamaratik kanpo gabizen berbaitzen, hemen zigor da bixo, da, talde osuen, ze ordutan joen zineten, 24an, afaltzera etxera. Batzuk hemen, 8 hasten dira afaltzen, ni 10 hasten gara afaltzen, da ni 10 laurden gutxi joan nintzen, poteuan, tabernak eta eitxizabidean, hor joan nintzen afaltzen. Alberto, eta ni klasiko batzu. Guaizkara hasten 8 negatik agian bai, eta tartean, ezberdina, Patri, famili batean ume txikia badaude, ero ez? Bai, hori aldia da. Hori aldaratzen da, ume txikia baldin bada, umeak ez dute, ulertzen, 10 normalean, gure etxean, afaldu aste bitartean, 7:08 afaltzen dut. 7:08? 7:08. Finlandes amoruan zuek edo? Eta ni 6 afalduko nuke errez asko. Ez daukat inungo arazoi 6 afaltzeko. Nik Erasmus hain nabenean Finlandian, 11 aterrixetan itxen gauen bazkaixa, eta gero 6 afaixa. Eta pentsetan jaten, munduko gauzarik zoruena. Pentsau, ni Frantzian lanean egon izan sukaldean, jendea zorutan hasten da bazkaltzen, juten da jatetxetara.
12 ordu batak alderako. Sukaldaria beti lehena baskalduera faldu behar gendu. Guk 6etan erafaltzen genuen, eta baskaria izaten zen, 11:30 aldera baskaria, gero 12etan lehengo bezeroak etortzen zineako preste goteko. Bueno, han aukiko zinun aukeria, joateko, hori, jatitxe, ostien. Bueno. Bai, zera, ostien ez da denbora, bai, ostien, bai. Janari artean egon goza. Bueno, hemen ingo hau patia edo txangurro faltsua. Ez dakit txangurro faltsua izen politxa dan, edo, bueno, itxaski patea igual, ez? Ez. Sasi txangurroa. Sasi txangurroa? Bai, sasia da faltsua. Sasi txangurroa, politxa da, sasi txangurroa. Bai, sasi txangurroa. Venga, bat, sasi txangurroa ingo. Beraz, ganben erdixa, hemen jarri dut, gero ganben erdixa txikituta gehitxuko zau testuria emateko, hau birrinduta joango da, berez, antxoak, bueno, hau ez dakit, lehen esan dute aukera merki hau azala, baina antxoa potua bebai, ona erosten bozu eta muskuioak onak eta gambak onak bebai, bueno, azkenian, pau inbiozu. Bai. Gaur egun nik uste danakik ordaintzen da. Bai, ez da. Ez da bezer merkia. Ez. Gaur egun dana igodala ez. Janari faltsua, ero sasi faltsua, hemen Euskal Herrian, esperientzia baukagu, hor lehengoak azkenean, 80. hamarkadan, angulak aginaga, zizien hor, angulak gutxi zeuden, eta ziziren, gulak karri zituzten, horretako zurimia asmatu zuten, eta zuk hau ez dakizu, datu bat emango dizu. Debate bat egon zen Euskal Telebista, ETV2. Claro, atera zirenean, hemen batzuk atera ziren esaten, angulak jatea bezain berdin-berdina ziela gulak jatea. Berdin-berdina. Nera aitak juntzan, aitak kasetaria zan, eta juntzan ETV2-ra, berak ez zuen gulen kontra itzegin. Baizik esan zuen, angulak eta gulak ez direla berdina. Eta han juntzien bat, gulak defendatzen esaten berdin-berdina, itxuraz bai, ero zaporia. Begia, a ber, zuko ikusten baituzu, benetako gulak hori da. Baina, saldu zituzten nien hasiera esate zuten, berdin-berdina da, begiak itxi eta ez duzuen abarituko. Gezurra. Ze testura, azkenien angula daukatena testura berezi hori, koskaiten duzunean hor, ahoan sartu eta kruntz. Bestea, ore bat iten da. Azkenien, ore batetik dator, da orea sortzen da. Ez noa esaten gaizki da dela, gure aitak hori esate zuen, nien hauen kontra, ondo dago, beste osagai bat gehiago da, baina ez esan berdina dela, da esatea moduen makiltxo horiek, ez? Txaka, benetako txaka, hau dator, kangreju, emperadore kangreju gorria da, han, hori hau 600 metrotara harrapatzen dute urrazpian, zoragarria da, baina gero, surimiarekin, Japoniatik, tradizio handikin datorren, nasketa horrekin, surimi azkenean da, abadejoakin egiten duten ore bat, arrei freskuarekin, eta proteina ataratzen dute, eta gero, ematen dioten nahi duten zaporea. Borrekin intzuten, holako... Koiara bat hartu dit. Sasika, txaka bat. Nasketa bat. Bai, eta ez dago gaizki, baina ez da berdina. Hori da, eta orduan jentia oso, txaka jando eta txaka jando zuen, txaka balio da, txaka lata on batek, igual 80 euro edo 1 euro. Hori, asko. Supermerkatu baten, hemen Euskara izan dauen supermerkatu baten, saltzen dabe, eta, nik komentau nauen hemen aurrekoan sardina patia inauenean, nire mutiei asko gustatzen jakola, txaka, surimia, honek, makiltxo laraina honek. Eta orduan, behin esan dutzen, badakizu hori ez tala, eta da, hori ez, karramarro hori handixa, da dana super garestixa, eta goi ez erostera behin, da beti oso garestixa zan, ze 80 euroko zaten dau poto batek, beraz nik esaten dutzen, ondiokan ez, akumulatzen dugunean hau dirua txartelian, ordaintza dutzuela, igual eroste duzu, ez dakit, 3 tomate kaxa, eta esate dutzu, honekin euro bat sartu dutzu txartelan. Da orduan, hor egon ginen txartel horretan, aurrezen da, erosi gauen. Eta ze iruditzen dizitzaion? Eskauen probau berez, ointxe ja esaten dugu berriz, noiz erosi bi uno berriz, noiz erosi berriz, oso gozu edo. Niri angulakin berdina gertatu zitzaidan, dala 2 urte hartu den dituen angulak, aukera. Nik ez da sekula probau. Angulak ez dut probau? Eta bakizu nola hitzen dira angulak? Zigarroekin, hori bai. Zigarroekin ez, tabako, tabako, erabiltzen da, hitzen da infusio bat. Bai. Hori bai ez da lekusi behar. Zekuste dituzuan, baineran gora nola ies egiten zuten da hori botatakoan, ni... Angulatan oso txikian intzenean, ibilila gaude hori inguruan. Bai, amata deban eta ibiltzen ziren, deban,
Eta hankakartian egoten die, Bai. Bai, gauza dien moduan. Han, Probaizu. estoldetan erortzen dien tokin, horrek? Ontsa, atzamarra ez dut erabili honetako. Koiariekin probaizu. Koiariekin, hau. Bueno. Ei, harritxu indotzu esan egisa. Biteli, beneta, haizue. Baiet. Jungora biok, ETB bira, debate batera, zu defenditu hau esaten hau. Hau, txangurrua bezalako da, eta nik esan dizut, ez, Patri, bezala. Ez da defendatuko, horregatik faltsua. Ez da gaizki, baina bala aukera bat, olako pintxotxo batzuk ero txangurruan antzeko, bitu, gustatu zait, Da, ontxe, hau, azkenian honen testuria da oso krematxua, eta azkenian da txangurruak badauka aragi hori, ez da? Orduan, aragi horren testuria gehitxuko zau, ganben erdixa, gehitxuz. Beraz. Ze gauzak. Eina. Bueno, txaka eta jarraitu aldot? Bai, jarraitzu. Hauek berin itxasuan harrapatzen zituzten, berin itxastu Google Maps eta sartu berin itxasuan. Hori Rusia aldian edo egongo. Hor, lehengo URSS zanak, 1960 garren hamarkadan, eraman zituzten Barents itxasora. Barents itxasora, eta 600 metrotaran hotza, honei hotza gustatzen zaie. Eta han askatu zituzten, eta han gustatu izitzaien inguru hori, eta, han pila bat hasi ziren, baina, ala ere, prezioa da dana, eta antza, beraien arrantza oso gogorra da, gehien bat itxaso txarrak, hotza hundia. Da, sartu itxuzue, sartu zuen interneteko bilatzailean argazkiren bat eta aurkitzu, honek ez dira karramarruak aurkitzen dituzunak hori... Imaginatu, zu kuadrilla bat parrandan, atzo esaten da, atun gorria, egalabur gorria hundia, 300-600 kiloko bat, eta holako karramarro batzuk gainean, tokoton. Joe. Beldurtzeko izango zen. Baina, goxua daude. Bai. Eta ero jaki faltsua eta zi, faltsua, egon da, oin bada, ez? Ez da egite. Aragi, oiasko papar veganoa. Gazta vegano. Nik hamburguesak eta ikusi txut, baina oiasko paparra? Bai. Donostin. Horan, satitxuak eta... Donostin dago, etorri ziren hemen, eta deitzen da arategi veganoa beraien der. Beitu. Eta arategi veganoan daukazu, daretik, gambak baratxurierara, veganoak. Papar, veganoa. Orduan, berez egiten dute, alako proteina vegano batekin egiten duten nasketa bat, zaporeak ematen dizkiote, berez paparreri izango sana, eta, nik zen ez esate. Ez da hobeto pertxiko batzu jatia erolako zerbait itea baina. Baina azkenean nik uste dut, mundu vegetarianoan da, mundu veganuan, hori dela alternatiba bat, eta alternatiba politxa da. Azkenean, badaukotzu hori jateko aukera. Baina behar dozuzuk zerbait paparran zaporea daukana jatea? Ez ezkizta zaporea da, azkenean itxura da, proteina daukana, baina da azkenean, kozinatzeko, ez dakit, nik uste dut dela alternatiba da aukera ona. Baina, gehien bat hor, hemen guk debate esaten gendu da, saltxitxa ez da izan, zaporea ematen diote, saltxitxat izango zara, ze jendeak lehen txikitan igual asko jandute aragia. Ez, jartotze hori, piperautza, ketua, gero jartotze, espezia pila bat, azkenian, zapore hori imitatzen saiatzeko, ez? Da batzuk oso lortuta dauz. Ez dana lortu, niretzako, hau nire eritxi personala da. Ez dana jun behar da, zeta egin behar duzu imitazio bat. Deitu jozu zu nahi duzuna eukiteko behar duen zaporea, baina ez duzetan izan behar paparran zaporea, ero ganben zaporea. Gazta beba itxen dabe estofuakin. Hori gaizki esan da. Veganuak. Hori takini ondo deitu da. Nik uste dut aukera bat dela eta gaur eguna inbeste jende vegetariano dauz, da esaten dago gainera gazta dela azkenengo pausua vegetariano bihurtzeko. Jendiak aragisai baino gehiago gazta galtzeko bilurra daukala. Gazta galtzeko, geixen botatzen dara faltan. Gazta dela orduan, ikerketa pila bada bizitzen tofuan inguruan, nola eman da testuria da zaporia ona. Txoin, kontako zut zelango ez baterakin. Eta orduan, injotena da, legatza, bizatitan eman duztie, beraz, enjot, bizati berdinetan edo, zatitxu dut. San Jakobo bat, San Jakobo bat, azkenia, orduan jarriko, legatze zatitxo bat, gero jarriko hemen, patea, indoguna, ez? Sasi txangurru. Sasi txangurrua, gero jarriko beste legatz bat gainean, eta gero arrautze estatuko, irinetik, eta gero arrautzetik. Eta hori frigitxu.
Eta hemen daukat, bestia. Gero, sobratzen dien puntak eta, azkenean ze igual daukie forma, esain politxa, ez? Hori da, perfecto, pasatzeko, behar dugulako. Hori da. Hori bebai, bat, etxean enzeike, eta bi, hori bebai, nik gordekot, adibidez, nik gero etxera eruengot, eta hori ingot, aragi xakin ez baina aragi bola batzuk, bezen? Holan, legatz bola batzuk. Arrain pastela, beste alda. Eta pia gauza. Orduan, hori, sin mas, alternatiba bat. Vale. Bagoiz. Bai. Hori, nire lagun bate bebai, erosizan lehengo gunean, tokau jako nolako otzara baten, honek, azelga batzuk, zerba batzuk. Zauken zerba horri mamiak eta zerba horrixak. Eta orduan binik bidari notzan errezetia itxeko penkak. Holan betegarrixakin, urdai espiko da gaztakin, da gero saltziakin. Baina haren zerba horri mamiak ziren super txikitxak, holan fin-finak, da ezin zien bete. Orduan izabuena da egosi, eta gero bildu zitxun urdai espiko da gaztakin, eta horrek frejitxo zitxun. Orduan naiz, eta igual ezauki legatz bat olan itxuran oso hundixa edo oso politxa basuek, inerrezetia berdin zen gozu atarako da. Eta zerba horri mamia bete gabe oso goxua daude, bakarrik irinetik eta arrautzatik pasatuta. Eta bitartean jun urdai azpikoa jaten. Hori jena izaten bitartean aukera bada bebe. Oso goxua eratzen da, ez baina benetan, Ni zerba horri mamiak eta alako, edozein barazki, edozein gauza, nik uste eta irinetik eta arrautzatik pasatuta dagoen zerbait goxua geratzen da dena. Hori beti. Ni txerrixon lomo ero, etxenik gainakuko itxura, ero, oiasko paparra niri plantxan egin da, lehorra iruditzen zait, baina irinetik eta arrautzatik pasatzen badut, xamurra geratzen da. Eta gure etxean lan da gehiago zikintzen da. Bueno, bai, hombre, sartaian botatzea baino, holan ezer gabe baino, erraxagoa ez dago ezer, ez? Baina ni aldea dago. Bueno, hori egon da abisatzen gure... Labea. Gure kuiatxo errea. Zer moduz dago, zer esaten dago kuiatxoek? Zer, utzeko zau 5 minutu txokeixau? Motze golpe bat, fuertia, venga, ba. Apurat txigortzeko, gainetik. Eta nik hemen bete ditut. Hau gero, arrautzatik eta irinetik pasatzeko, aukiko, kontu zibiliko gara, azkenean betegarrixa daukie, eta kontu zibiliko gara. Eskatu biztezun, zuen lagunari... Dau gordeko pintxo batzuk itxeko lehen esan dozuna. Osa, hau gero betegarrixa ez bota, hau ogi apurtxo batekin, egoitxik gortu apur batekin, eta kristoneko patie. Patriz, zure lagunari, zerba horri mami horiek egosi zituenak, hartu bildu hemen, eta gero egiten dugu olako geruza doble tirabuzon. Asmakizun geixegi igual, ez? Bueno, aragi hemen faltsua eta ez da izer, baina faltsua, bueno, ez da faltsua da, baina gaur egun ja bakizue hasi direla, eta gaina hemen Miramonen 2007tik badago enpresa bat, mundu mailan goi top esaten dana, eta hor daude hasitako haragia egiten. Hau da, zelulak hartzen dituzte, haragi zelulak hartu, eta, bueno, haragia... Azkenean, laborategixetan itxen dane haragisa, ez? Sortu itxen da, haragia sortzen hasi dira, artifizialki, eta, bueno, proteina iturri moduan, esaten dute, etorkizun batean ero, euskalo hori izango dela, bueno, jango dane haragietako ero asko, ze gaina horrek kutsadurarik ez dago, nahi dut esan. Batek daki. Batek daki. Ikertzen badabiz, baina hori saldu ez da saltzen ondiokan, ez? Edo bai? Estatu batuetan da, baimen eman dute hori aurrera emateko, orduan eman bada, nik uste dut saltzen hasiko dela, eta euskal hortik egongo dien hori dagoeneko saltzen erotokin baten. Baina, bueno, hemen esaten duena, Patri, beste aukera bada, eta azkenian batzuk esango dute, haizu hori metano gehiago gutxiago sortuko da, ze aztegiak eta behiana edestia olako handia beharko. Da, animalixak ez dia, inbeste hilko, besta. Ez, hori da, orduan ez dakit, eta bueno, seguruenik, ez dakit zaporea zeina izango duen horrek, hori da ez dakit dena. Ze txuleta bat ondua, horre kamaran hilabete behar duena, hori zer egongo da. Nik uste egongo dira, irude impresora batean, astebete poliki egiten. Betxu, lehenko gunean, erosin hauen azpizuna, txalana. Da, zauen xamurra gozo. Horen bakoitzak, osta jaten, 10 euro. 10 euro, azpizun bakoitzak. Eta erun hauen etxera, nire mutilak, baduko hau fina, eta esan zuztan, hau nun erosio zu, gozo gozua dau, Eta nik esan dut, hori erosio arategikoa, eta arategi
osea, Juanaz, alategi on batera, da ez dagotzat, daukotzun aukeretatik, hau gurot. Orduan, nik pentsatu dut, egongo dela aukera berdina, ez? Urte batzuk barru, egongo da, laborategikua igual izango da merkiagoa, edo igual garestixagoa, kalitatean arabera, da gero aukiko zu, kalitate desberdinak, azkenean, egongo dibe, landak, beixak da bizenak hor, aske, eta goxo bizitzen da horrek izango die garestixagoak, da gero, laborategikuak izango die, igual jasangarrixagoak eta merkiagoak batek daki. Baina aukerak nik uste dut, ez dela desagertuko baizik, eta egongo diela aukera desberdina, da zuk aukeratuko zula. Hor bestaldean, baratza ero hortua beti landu izan duena, nok esango luke duela urte batzuk, gaur egun honek lorategi hidroponikoak ero. Azkenean ez dutela lurrik behar. Daudela horre sustraiei hoiei elikadura ematen diete dana, bueno, ez da artifizialki nola dan, baina gaur egun hori gero eta gehiago ikusten da. Eta duela urte batzuk esango baligute hori, esango zera, erotu zarete. Horrela mila gauzakin, ziur. Txakakin. Duela ez da, 80. hamarkadan, 70. hamarkadan, angulak gehiago zeuden, baina garai hartarako be garestiak izango ziren. Eta nok esango luke ez, horako ore bat ingo dute eta banan horako angula antzeko zerbait jango dute, erotu dira, hauek. Nik badakit, zuk eta nik igual ezagutuko da, probauko da, emango biritzisa, baina, oindala 2 urte izan, nire aitzitza Jesusek. Esaten basatasun, holan, laborategiko, hamburguesa bat jateko, holan, azidana, hor bapatian... Irude impresorakin izokin aragia eta egiten nahi dira, eta hortak erabiltzen dituzte ongoan eta hilarran proteina eta erabiltzen dute. Ez dakit. Probatzeko aukeria aukitzen mot nik, probaukot eta benetan iritzisa emangotela benetazkoa. Berdin jatela. Beitu, hau, arraia orduan, kontua hundixakin, pasau da bai irinetik, bai arrautzetik, azkenian betegarrixa jausteko aukera badau, berez, hau, frigitzen sartuko dugu, eta joango da gutxinaka. Kamilo, ez bizekor. Kontu, Baztertuko, hemen zauzu ni laguntzeko. Hala, txiki, pasa bazterrera. Jep. Holantxe. Osondo. Vale. Hemen daukazue beste aukera bat, gabon urtea bukatzeko. Bai. Hombre, aukera badaukazue, hau benetan oso goxua da bela, baina nik ingo nukena nik. Nire iritsia. Badabi nire berriz edalatzen, hau hona dau, baina nire bertsioa. Ni pikoteorako emango neuke hori mai gainean jarri, eta gero hauek benetako txangurruz bete. Hori da, baina aukera hori enuke kenduko nik. Nik? Ondo. Horre usten dute, aukera ondo dau. Eta hori. Zuen edo nahi, baina bietara goxo. Txatik ez. Eta labean nahi bauzu gain, labean nintzazu, eta saltza berrian binalda, hau. Lehen esan duguna, azkenean aukera kontua. Bai. Orduan, joango gara, labetik ataratzen. Gure kuyatxoak, abixau dau. Zer da, benetakoa, ez? Ez da, zelula batzuen... Sasi kuyatxoa. Sasi kuyatxoa, ez dakit, baina askotan da, dietako patata tortillak eta itxendik kuyatxoakin. Bai, Ez, ona dau, baina esaten dauen niri bebai saldu sustien ideia hori da. Da, tortilla patatan iguala. Da, gero proba da, ez da tortilla patatan iguala. Ona dau, ona gozue dau. Patata tortilla morukurik. Ez da, eta lehenko eta behin hori, ez da tortilla patata bezalako, ez patataik ez dauka. Bai. Baina, oso gara eratzen da, egia esan. Eta ala ere, beste batekin ni debate izan nuen, ez dakini zezatu, osasuntxua, patata barazki bada, Eta hidrato gehiago dauzka barazkia, kuyatxoa baino. Baina kuyatxoa bat dizu zer daukan, oliba zurgatzeko gehiago zurgatzen duela patatak baino. Orduan, kalori aldetik, ze patata denak hartzen dute, beste ez dakit, ez da izango esan modu, baina barazki, ezkaraztu behar barazki badala baita. Bai. Hidrato gehiago dauzkala, noski beste barazkiek baino, baina patata jan behar dira. Euskal Herrian gehiago. Hau jarriko, apurtxo bat hemen. Lagungarri bezala, edo oinarri bezala. Eta? Zuzu... Bai. Hortxe. Txak. Eta ez zaitezte joan, gero oraindik beste errezeta daukago. Noski baiet. Nirea gehiago izango sarrera moduan. Hala ere arraia dauka, Baukiko gorduan. Sarreria, eta gero? Eta arraia sarrera moduan, esango da batzu. Zer indarrate da honek?
asmakizun bat. Ba, hemen daukau, gure txangurro faltsuz betetako legatza. A ber, zela dauen. Txangurroa baldin badauka. Hau inbardana nik apostu bat ingo nuke. Ez, baina serio. Eintzazu etxean errezetau eta ez esan inori faltsua dela txangurroa. Esan txangurroz beteriko lebatza induzuela. Esan tzazu hori. Eta ea norbaitek asmatzen duen. Bueno, hartu satitxo hau. Hori hartu, nik hortinen, Hori endukan ez. Egia gitxita eman eskero. Igual bai, Hauka, Txangurroan puntu eba. Ba, errez da oso goxua. Eta ointxe, bigarren errezeta bai, arrainekin da oso goxua. Bueno, eta urrotzetan jarraituz, oraingoan bakaioa prestatu behar dugu. Baina nola? Era berezi batean. Ingo duna da, bakaio karpatxio bat piperradarekin. Txe ona? Hau da bakaio kexatua. Hau da, gatzetan ondana gezatu duguna, kendu diguna gatza, eta gordinek jarriko du bere hortan. Fin moztuko dugu, eta honen gainean jungo da piperrada bat. Ez dauka ezer. Patri, ez dauka lanik egu horik. Hori, pintxotan eta askotan eitzen da. Bueno, Bilbon behintzat oso famatua da, ez? Baina, ketua da, ero... Ez, bakaraba gordinik. Gordinik, ez du janiñoz. Jo, badau, eske beti hemen dabile, pintxo tabernako goendatzen, eskanien da, nire lanan gauziatatzen gat, badau, Bilbon, Aldezarrian, Fermin taberna, Unamuno plazan hor, da, gelditzen dan, taberna holan betikua, osea, ona da, nik uste duzu, mundu osua hor txikituruak txapelakin, da, ukitzen dabe, kristenoko taberna politxa, eta ateratzen dabe, bakaiau pintxuak. Orduan, bakaiauak gordinikolan olixuan da berakatzakin, Zaskenean, nahi, gatzetan egon da, orduan, gatzak hor erdi kozinatu pixka bat egiten du. Ez, orduan, gordinik ez da jungo. Nola ingo du, lehenko piperra bat ingo du. Kipula hartu, zurituko du, xerra finetan moztu, eta erregosten jarri. Piperrak atarako diogu hasia, fin moztu, eta erregosten jarri. Pikillo piperrak ere bai, sartu. Gero tomate saltza pixka botako diogu. Gero bestaldetik ingo dugu olio erre bat, baratxuria txiki moztuko dugu, eta pipermina, baratxuria eta pipermina. Eta gorritu ingo dugu pixkat bakarrik oliotan, eta gero ingo duguna fin moztuko dugu, margotuko dugu oliba olio horrekin, baratxuri zaporea daukana, eta gero erdian jarriko dugu piperra da pixkat, eta listo. Agian, zerezo ospin pixka bat, tanta batzu gainetik botako izio, eta ero pixka margotuko, egusiko dut, baina bueno, printzipioz hori, erreza. Ez dauka gauza handirik. Orduan, lan gehiagoen emango diguna? Piperra bat itxa, jarriko duna, sartaia hor, olio txorrota batekin. Piperra tradizionala, ez? Osa, normalien etxien jartzen dozunakin, bakaio itxen dozunien laban edo frigituta, horrekin jartzen dozun piperra da tradizionala. Nik etxean eukingo nuke, 2 kilotako ontzi bat olan piperradakin, eta denari jarriko nioke. Bardin zait, aragia, arraina, iruditzen zait, hotza, beroa, guarnizio bat, zoragarria. Ogi tartean sartuta ere, bokaioan jango nuke nik hori. Eskenean, izan duzuna da, entxaladan oso ondo geltzen da mendreskakin, hori, aragisakin lagungarri bezala, empanada bat betetzeko bokadioekin, piperra da, taratara. Guk etxean, askotan salda iten duen, txankarrak egiten dut, eta txankarra gero hartu, eta mamurtu dena, eta piperra batean sartu salda pixkatekin, eta tomate saltza un batekin, hori mundiala da. Ameliari eta Joneri ataren nien hori. Txankarra, hau... Zankarroia da, txankarra. Zankarroia, hori. Hemen bai ingo duguna da, fin moztuko dugu, Nik egin da daukat errezeta bai pipermorroa batzuekin ere, bakarrik pipermorroak, labean erre, gero lehengunean ingen egituen moduan konfitatu pixkat, baratxuri pixkatekin da hori, eta goxua eratzen da. Eta bere hortan bakarrik, ezer gabe gainean ere, bakarrik makaiaua, oliba olio pixkatekin gainetik botata eta horrekin, neikua. Eta oso, netan, ez duzu ezetan olako ketu bat hartu behar. Badauka puntu zoragarri bat, makaia horrek, eta hori makaia gogon bat hartzazua, hortareko. Kalitate honekoa. Azkenean baitu, bakaia horna ez, baina aragi karpatxoa itxen bozue, igual izen leikelen komentatu dugun azitako aragixena izatea. Baina horrek fin moztuta azkenean, hau Italian sortu zen, jatetxe baten,
ze, joen bezero bat, da bezero horrei medikuak, esan zotzan, aragisa jan bizabela gordinik. Orduan, tipo horrek, jarri zotzan, holan, karpatxoa aragizkua gazta apurtxo batekin, da olixo apurtxo batekin, aragisa moz, oza, fin moztuta, eta horaz izan karpatxoan gauzia. Eta dau margolari bat, Italian deitzen dela, Vittore Carpaccio, beti margotze ditxula holan bere marguetan, gauza gorrixak, gauza horixak, eta holako pintura bizixak, eta horregatxik dauka Carpaccio izena. Margolari izan, abizenan, esker. Abitu honek, nik hori esalardik. Abitu, hola da. Txorienen inditu, Carpaccio, inditu aragianak, uste dut, oreinan Solomoan, oso goxua. Oreinana? Oreinana, oreinan azpizunakin baita, onjoan abe bai, onjo Carpaccio bat, hartu onjo osasuntxua daban txuri-txuri horietako enbor trinko horietako bat, fin moztuta oso goxua eratzen da. Nik ustetik nagoela, hasieran etorri nintzenean denboraldi honetan, eski ja, 72 programa, 71 programa dauzkau aurretik, beraz ja programa asko di, baina nik ustetik kuiatxuan nahi nagoela. Kuiatxuan nahi zen, bai, horrela da. Bestela nabien ezaten, espanauenin, eta zutin zauen behin bai, otarrainxekin. Edo gambekin holan luzatu dakoa bai, oso goxua. Bai, hori tena papel artean sartu, gero golpe batzu sartu, eta izozgailuan komeni da hori, Carpaccioa beti ere normalean, aragianak eta egiten dianak eta bai, jatetxe gehienetan izoztute izaten dituzte, izozgailuan egiten dute ondu, zerbaitekin nahi duten espeziakin ere ondu, gero bildu film plastikoarekin, eta ere izozgailuan sartu. Izotzak azkenien be, kozinatu egiten ditu pixat. Eta gero, urdaiazpiko eta mozteko gailuarekin, fin mozten dute, eta hor platerean jartzen dute, eta listo. Azkenean, izozkailu ebe bai testuriantzako, baina azkenean be bai, aukitzen den bakteriantzako da ona, ez? Azkenean, bermatu bida Carpaccio baten aragia eta arrainak gordinik jaten dozunean, bermatu bida kalidate honekoa izatea, eta hori garbi egotea. Orduan batzu toxoplasmosis eta olako gauzak ekiditzeko, sartzen daue izozkailuan apurtxo balden hau. Nik bakaiagoekin irakurri gotena da, normalian jendeak sartzen dauela izozkailuan, eta gero, desizozten dan bitartian, ez da iristen guztiz desizostera, eta orduan moztu biozu. Ze igual gordinik dauela, apurtxo bat geixo kostatzen gatu, zela bat daukotun arabera eta horan igual, batzui asko kostatzen gatu. Fin mozteko, pixkat erdi izoztuta hon behar da. Batez ere fin mozteko, estantzien oso zaila da, esan dakoa, espadukazu urdai azpikoa mozteko lako gailu bat. Ezautzen duana jendean etxean olako katxarroa daukana. Nik etxean ezagutzen, olako katxarra badaude txikiagoa direna, baina zemat urdai azpiko eta zemat txoixo eta zemat saltxitxo eta jan behar duzu etxean olako gailu bat izateko. Ez dakit. Ni egia esan, txorixua, saltxitxoia eta olakoak ekartzen dizkiatenean, leonetik olako on batzuk ekartzen dizkiatenean, ni hor niraikan tradiziokoa naiz aitzak erakutzi zigun, orduan gaina garai hartan ateatzen ziren fin moztuta, ateatzen zen oran desegin iten zara. Guaia esaten zuen, pixka lodia jamar dara eta koska imar zaio. Artu eta testuren aharik imar da, Solomo pusketo alako bat die, koska indezan, hau da. Bestea esan da, hori, hauan zertzen dut, eta desegin iten da dana, ez da bezer. Betu, bakitzu, lehen esadotuten moruan, pintxuei buruz itzekitotela beti, da danun aurkitu, da algortan badau Magis izeneko taberna bat, San Niko plazan, eta hor, ataratzen dago holan, aukitzen dago xolomua, txorixua, saltxitxoia, da holako aragi desberdinak, eta hanko pintxu bat, pintxua da, halako xerra bat. Baina xerra lodixa. Lodiba. Bai, hori jatekue, bai. Bestela fin mosten bazu, hortik igual atarazik, hogei edo geita bozatin ikuste dut, baina saltzen dago holako zati bat, eta hori jatu duzu pintxo moruan. Eta gaur egun ja pixka bueltatzen ari da, holan jentea pixka lodia hojatea, zelen egia da, hartu eta atatzen zizuten dena fin moztuta. Eta bai, ni urdai azpikoa banaiz fin jatekoa, urdai azpikoa bai, baina saltxitxoia, txorixoa, solomoa eta horrelako gauzak, horrek ondua daudenak, horrek probatu zazue dumaten, holan, pixkat lodia. Koska inbehar izatea eta... Eta gordinikoa da, igual arraina janseike holan testura lodixagoa, baina, aragisa bada, saiatu zaitxeze, apugat fin mozten. Carpaccio izaten bada, fin mozten da plater baten jarten, gero estik tartarra bada, izaten da holan karratu txikitxotan moztutako, platera, esan minaben patea, baina ez da patea, baina igurtzen dago gillan, eta horretako, igual mozten dozu, lauki txikixetan, baina berez fin moztu bida, aragisa, ez? Fin. Bueno, piper berdea bertara, oinone beste 5 minutu ere errego esten jungo gara.
Eta bien bitartean, zurituko ditut gure baratxuri atalak, eta hau txiki moztuko ditut. Eta honek, 5 minutu da mazkinean, pikillo piperra bakizu gutxeo tardatzen dutela, pikillo piperra botako ditut. Zei horreia egositxa dauz. Ba, honek erreta pixkat. Orduan, honek 5 minutu, 10, 15, 20 utzi aldozu. Egia da, zu motelean usten baduzue. Geroz eta denbora gehiago, geroz eta goxua hori, ez? Iez egin di batek. Hor geratuko da. Ez dut nahi. Batekin, bat behar nuen bakarrik. Ez da bera ujongo. Ez da bera ujongo. Bueno, ba, hau ingo gana baratxuri atalau, txiki moztuko du. Esan dako, hemen oliba olio txorrota da, onba jarriko dut. Eta baratxuri atalau hemen ingo duna da, hoxe, dantzan hasten zaigunean, itzalduko duzua, gordinik ez dut nahi, baina ez dut nahi erreta. Kontu zibili, gehiegi ez gorritzeko. Eta olio hau gero erabiliko dugu pixkat gainetik margosteko gure karpatxi hori. Eta distira emoteko bebai, ez da? Bai, eta, bueno, nola, baratxuri atal fin hauek gero hemen iragaziko ditu dena gainetik botako izkiotolan pixkat apaintzeko. Baratxuri gabe, ezin dugu kozinatu dugu. Ba, Instagramen oso famatua dira karpatxuak, nik nire jarraitzaien dako, inditxut bai, 11 karpatxo desberdin, baina, bueno, gero foodiak badauke beste esaugarri batzuk. Ni ez dakit... Foodiak dira, nola esan zen zila? Bueno, nik esango nagoen janari zaleak, baina ointxe oso modernuak dira, eta ointxe gero internet sartzen da gore, ekuazioan, eta orduan esaugarri desberdin batzu daukie. Esango zut, zeintzu dien da, bueno, ea zeure burua fooditzat hartzen dozun, edo ez. Vale, bota. Bat izaten da, foodsplaining itxen dozula. What is foodsplaining? Foodsplaining da sujeten zara lagunekin taberna batera edo jatetxe batera, eta aspertzen dituzu zure lagunak, esanez, kontatzen azkenean, osagaien jatorrixa, osagaien buruz, informazioa, anekdota ezberdinak. Azaltzen dozula karta osua. Orduan, zu pentsatzen duzu zure lagunak liluratzen zabizela, baina benetan aspertzen da biztatzen zigor isildu haimezadez. Nire kuadrian, figura hori badaukagu, nire naiz, eta ez dio nahi zapaldu. Zein da? Ezin dut esan bere izena. Baina esan hori inizialak, A.B. Nola esaten? Anje... Ez. Nik eneko pilloa maiteot eta sekul ez dut esango bere izena. Eneko... Arrapatu zaitxugu. Ez. Gure kuadrian egia esan horako sasi jakintxu asko dao, baina ez horren hau identifikatuta ez, eta kuadrian bestaukagu, Ni behenaz, norbaitxe galdetzen badau, bai kontatzen dut, zera, ez dakit, aurrekon pasa jakun, zera, juzu, hori... Kuzu? Kuzu ez. Laranja kumkuat zauen, holan postre baten. Horrek, laranja diena txikitsuak, txinatarrak, diena oso aziduak. Eta horako bat jartzen zauen kumkuat izoskia. Eta orduan, jendeak galdetzen da, zera kumkuat? Eta nik esan, nik nakixelako erantzunin nauen. Baina galdetzen badaue. Baina galdetu bari da, esatia da, jotia holan arrotzen da, Nienaz, hau ez dugu betetzen. Beraz, hemen jarriko golan isa haundi bat. Hori ez. Gero, nik uste dut hau, besta, etzarela, zenik zure Instagrama ikusiot. Jatetxe berri eta ez ezagun bat aurkitzen dosunean, hori segitxuen argazkixatara da, Instagramera igo, zure jarraitzaileek ikusteko, zuk dakizula leku sekretuak eta. Ni saiatzen az, leku sekretuak sekretu mantentzen. Bestela esti sekretu. Bestela esti sekretu. Aukitzen dutenian holan leku bat, gustategatera niri asko, saiatzen az, apuro sekretua gordetzen. Ez horre bestoa zintzia. Normalen jatetxetako ez dut zintzilekatzen nio izkuten nahi zenean. Ez. Dute, holan oituran dit. Oitxura, azkenean oitxuria da. Bai, gero, beste bat. Haben, dau elzo bat hor. Patri dutzea bakien, listorra zan. Listorra zan? Zapaldu inoteskuekin, Osondo. Bueno. Arrasateko batekin sartu dala, ez daki horrek eltxorrek, listor horrek eixua. Jakin izango gana igual korrik ingo nabe baina. Bueno, eta gero, foodixak geixenok pentsatzen daue, janari tradizionala modaz pasauta dabela. Zaten dagoela, tortilla patatea da, 20. mendekoa da. Guztetan jakela, horako janari modernua da. Ni hortan, baina hau adozen, nahi xaudot. Patata tortilla da, horako. Nik uste dut, janari innovatzaia da, janari apur bat moderno bai, guztu bitxengat da, asko. Komendatzen dutzen, zigorrei bixar, amore bietara noiala, boroara jatera da, hor, oso ondo jaten da, daukatzu tradizionala jateko aukeria, da gero, apur bat berritzaia hoa, ez? Baina nik uste dut, sukalde berritzaia itxen bozu,
da sukalde tradizionala oso ondo itxen dozulako, ez? Azkenean oinarrixa ondo ezagutzen dozu, da gero, ausartzen zara, beste olagan asmakizun batzuk itxen. Azkenean nien ez judia, ni oso tradizionala naiz, eta sentitzen dut, hor barruan, eta denbora joaten nahi zaigunez, utzi dezagun piperra dago hemen emeki iten, eta ikuste duzu makaiagoa, Itxukanduko zutago hemendik, igual kameran aurrian, hobeto ikusteko. Hemen garrantzitsua da, moztu inbar du. Orduan, labana aurrera tatzera ibilin behar da, eta aldugun finen, ez erotu, eta bezala izosgailuan sartzen baduzue, gutxiago kostatuko zaizue. Orduan, hemen daukat olioa, gero olio honekin margotu ingo du, piperra da inda izango du, bakarri falta tomatea botatzea horra, eta dena platera beteta daukaunean, margotu ondo, baina eno aurreratzen, ikusiko duzue. Zerako dizdiratxu garatzen dara, guztetan pila bat olixuakin, Moto zantokia. Bueno, gure piparra da, egin da, barazkiak egin da ondienean, tomate pixka bota diogu, katz puntuan jarri dugu, eta hemen, honi hau argazirako, zuetzako eta nitzako bakarri pasaren. Itxua, ondo. Botako dio hemen, baratxuri pixkat, atal batzuk hemen, txak. Eta azkenean, pipermina erabaki dut gordinak botatzea. Bota jozu, bildur barik. Gaur ez dut koiarra ekarri, ez dut emazuztasun ekarriko nagoen. Pipermin koiarra. Atal bat olako harrapatzen dauenak, kontu, Eta hau, erdian. Orduan inbar da txak. Hori da asmoa. Piperra da erdian, eta zuretzako eta niretzako, txikientako plater txikia. Eta hemen daukazue, pintxorako. Gure bakaio karpatxioa piperra darekin. Ospinik ez dio bota azkenean. Ospinik ez botatzea. Bueno, zikintzeko, estela, gero liarnik gaizki behiritzen dit. Piperra da pultxo bat, hori da gutxitxua, hola, pina izeteko. Hori da arrazoia. Eta hemen daukazue, beste aukera bat, gabon hauetako, urtea bukatzeko eroazteko. Bask, sushi. Oso gozua, benetan. Hau izan da gure gaurko eskaintza, eskerrik asko erregoterren, inusenta da asko egin, baina bihar etorri txorienera. Kriston tarta daukagu bihar. Bai? Emozionatu itean, ez bakarrik. Agur.